manifestazio nazionala egingo dugu, azaroaren 22an Bilbon. Aldarrikatuko dugu Euskal Herriaren nazio izaera eta Euskal Herriaren burujabetza. Eta nazio den aldetik bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea sor zaiola aldarrikatuko dugu. Herri hau ona iritsi baldin bada, herri honek askatasunaren ateak parez pare zabalik baldin baditu, da duela 50 urte dozenaka, milaka herritarrek konpromiso hori hartu zutelako, frankismoari aurre egin ziotelako. Espainiar faxismoaren euskal biktima guztiak omendu nahi ditugu. Estatu kolpe faxistaren eta osteko errepresio frankistaren 17.000-tik gora biktimei, Sasetari, Lauaxetari, Txiki, Otaegi eta Frapeko hirukide horiei, Martxoaren 3ko langile sarraskituei, Germán Rodríguezi, amnistiaren hasteko hildakoei, Josu, Xanti eta estatu terrorismoaren biktima guztiei. Ez da egon eta ez dago askatasunaren haizearen nazioa geldituko duenik. Herri hau gai izan zen frankismoari aurre egiteko. Herri hau gai izan da egungoa eta oraingoa baino egoera askoz ere makurragoei aurre egiteko. Atzo, gaur eta beti Euskal Herria antifaxista. Atzo, gaur eta beti Euskal Herria askatasun haizea.